Zorionak garaipena Don Pedro Sarien nagusi honetan, erraitzekin beti eskalatzaileak nabarmentzen dira, eta ikusi dugu beste ere eskalatzaileen artean bikain zabiltzala. Bai, egia da karrera hau beti oso gogorra dela, gainera ingurtean aldaketa horrekin San Marcial eta Erlaitz niretzako oso aproposa zen, topera irten naiz, eta horre hasieran fuga bat egin da nahiko handia, hor sartu naz, eta gero San Marcialen ja fuertenak joan gara, eta gero Erlaitzen betik topera jarri naz, bakarri joan naiz, eta metar arte krono bat moduan, eta ez do sinisten ondino. Ez dakit mesfidantzazenekan zeure buruan, ze geisten batzutan imitza ditugu flojo xamar, eta gaur bikain jatxi desu Erlaitz. Bai, normalean jakin bar da noiz arriesgatu, gaur hor lehenengo janda topera joan bar zen, eta dena mandut, eta hori, heldu naiz, eta oso pozik. Esaldian sartzea gakoa zen gaur? Bai, hor, 5. kilometroan edo holan repetxo batean eginda, eta bakarri joan da gainera, zen hor sartzea edo igual karrera joate aurretik, eta aurrean sartu naiz, eta oso ondo joan da. Zorionak. Eskerrik asko.